Arrontzan eta bai Arritiran eginen dugunak Esti Gaztarena eta Unai Bertiz. Opa, bikote! Ikusten duten bazala beraien lana dominatu daukite, txiki-txikitatik entrenamentu etxin eta bai plazetan egiten duten gauza bada, eta bazterretik nahiz eta errax ikusten den gauza bat, badu bere zailtasuna, lehenik eta behin bera dun kargagatik, harri bolak dun kargagatik. Bolak 100 kilo bat jo, jasoalditik jasoaldira hor daude 100 kilo. Eta bueno, ikusten da bazala egin barreko lan hortako indar hori joan behar da dosifikatzen, ez puntuz pasatzeko, eta ikusten da bazala beraia dominatu daukite eta txukun ari die bilek lan egiten. Aupa bikote! Ikusten duten bazala serietan eitzen dire lanin, bakoitzak bere almenan erara egin dukite serie horiek prestatuta, bai launaka edo bosnaka. Orain ikusten duten bazala igarkiek egin du bere lana eta ergoiena sartu da. Lan erditan doazi. Eta erran bazala 30 jasoaldi. Txalo bero bat emango digu. Beharrezko animuk zidaten die, plazan. Eta eskertzen den gauz bat. Animo Argoiena, guazen! Oso txukun! Lanak aurreratzen aidie. Lanak txukun egiten, ikusten duzen bazala nulorik gabe, okerren bat egongo balitz, lan klaseoetan, txapeketatan beti egoten da epaile bat, honezko txarrezkoa ematen duena, eta... Azkeneko txanda! Azkeneko jasolditan Ergoiena eta igarki bukatuko beraien lana. Animo! Bukatu bere lana, txanda mandioa bere anaiari. Eta azken
jasoaldia! Hortxe da! Bukatu dute beraien lana. Biak ala biak elegante ditu dira, eskerrik asko bieri. Eta urrengo hariko dena harrik asotzen zilindro 113ko zilindro zarraken hariko dena beraien aita Álvaro Zogarrondo. Prestaketa lanetan ari da Álvaro eta Eimarreko lana 8 jasoldi izango die. Txanda emanen dio niko hain Nerea Sorondori mikro lanetan aitzeko eta nik lagunduko dut Álvaro arripatzen eta animo! Opa. Kirolariak prest? 3, 2, 1, ba! 8 jasoaldi egin behar ditu. Bat. Kalkulatu daukate, harri bat eta besten artean zenbat denbora pasa. Haupa, Álvaro, 2 jasoaldi. Hirugarrenaren bila. 3 jasoaldi. Txalo bero bat, bai, merezi duta 113 kilo bizkarrera eramateak. 4. jasoaldia. Minutuan azpitik 4 jasoaldi. Haupa, Álvaro. Ez du edozinek igotzen 113 kilo, zilindro zarra da. 5 jasoaldi. Arnaz bat hartu eta berriro doa lanera. 6. bila. Minuto bat 27 eta 6 jasoaldi. Haupa, Álvaro. Azken aurrekoa, 7. Hortxe, Álvaro. 7 jasoaldi. Azkenaren bila 8 minuto eta 49 segundotan 8 jasoaldi 113 kiloko zilindro zarrari. Eskora gora! Ba! En esta modalidad tenemos una pareja mixta que van a cortar a ver qué a velocidad, a ver qué lo hace más deprisa. Han empezado los chicos cortando la parte exterior del tronco y luego las chicas terminarán los cortes por la parte interior. Lan honetan gauzik importantina da erdiko korte hori azertzea. Erdi lanetan, gero kortin bukaera ona izateko. Txanda mandio Sorondok.
zuek ere Andoniri txanda eman dio. Inaut, Andoni, Inaut. Beraien azkenko golpetan egur hontan. Txanda eman diote Nerea eta Usueri. Eta iztion esplikatu dizuten bezala orain, zeinek azertatu duen eta Sorondok akitu du. Korte hona bandio, azertatu du erdi hortan, erdi lan ona. Eta azkeneko golpetan Usue. Hortxe dago, hortxe, bertze golpe bat, ba! Akitu dute beraien lana. Gauza dosifikazioa izanen du, besterikan gabe pres baldin badago, alai, 3, 2, 1, aurrera! Guazen alai! Oso txukun hasi da, jasoaldi bikainak, segurua, seguro bi jasoaldi, eta erran bazala arnasa kontrolatu barra du, indarra, 3 eginak, ez dakit deskantso txikirik sartuko dugun, hortxe ikusten da, 3 arnaz. Lan erditan minutua badoie, aitzaiz txukun. Zazpigarren jasoaldia, denak onazkuk. Eguraldi bikainakin, eguzkia, haize pixkot badago, guazen alai, lanak bukatzera. Bedetzigarrena, hortxe da, seguru, eta azkenko jasoaldin sartuko da, 10. jasoaldia, guazen alai, guazen, hortxe da, lanak bukatu jo. 10 jasoaldi minutu eta 52 segundotan. Zorionak alai, oso txukun. Kirolaria prest. 3, 2, 1, egin! Hau rapidezan da lana, ahalik eta denbora gutxien. Aupa bikote. 3 modalitatean izaten dire txapelketak. Emakumezkoenak, gizonezkoan eta mistoan. Unai eta Esti bikote dira. Eta urtero parte hartzen dute. Hirugarren kortea dute hau. 45 segundo. Aupa bikote, orain laugarren ebila, 6 korte egin behar dituzte. Ikusten duzu lemizkoa eta azkena, ritmo berian bota barra dire. 1:10. Aupa. Bosgarren kortea azkenaren bila. 1:30. Ikusten duzu ritmoa handitu dutela. Gordeta zeukaten, pixko bat. Aupa bikote, txalo bero bat. 1:45 segundotan bukatu dute. Oso ongi. 6. lana kubikoarekin arituko gara.
jokatzeko teknikoki zailago izaten da, harrietan. Eta ontakoan 6 jaso aldingo ditu. Beroketa lanak egite. Opa, Álvaro. 6 jaso aldi egingo ditu. Justo duzu bizkarrean kontu behar dela segundo batzuk, ez dela ez da balekoan. Izkinak ateri ungi belau gainera, bigarrena hartu bezuak aurretik, eta hirugarrena ondo bulkatu du bizkarren zabaitu. Zeke batzu berezitasun batzuk, berze harri batzuk ez zuenak. Eta horiek ezagorri horiek behar die, haitz ongi egin, haitza ongi abiztu, hirugarrena hori nola den. Ze txukun eltsatu duen, ze ongi zabaitu duen bizkarrian. Zemagarrena du, ina? Zenbat eltsatu dira? Bi. Bueno, beste lau gelditzen dira, hiru hori batzu zaintasunak eta alden tokina aldetu eta ez da. Txapeketan egun bagaitu duen arrat. Bai. Hori egontoita boseko kubiko da eta ordu motio pisua ere badu gehiago besti baino eta zaintasunak ere bai. Baina bigarren tramua horretik eta baina hiru horrena pesu gaztetik pasat eta gora zalaitu. Hoi biharri haitz ongi egin bertzena ustela zateko biti eskidu. Hiru jaso aldoi eginda. Minuto eta erdi darama. Haupa, Álvaro, lan erdiak egina. Lau jaso aldi. Venga, Álvaro, bosgarrenaren bila, ikusten duzu ez dela harria bizkarrera eramatea bakarrik. Harriaren azpian sartu behar da pixka bat. Azkenaren bila. Haupa, Álvaro! 2 minuto eta 2 segundo. Haupa! Da, tablak bere karga utzitzeko. Teknikoki oso zaila da zutik aritzia lurrean eta 3 metro terdiko alturan gehiago. Haupa, Patxi! Eta haupa, Juanjo, laguntzailerik gabe ezin dela. Bueno, como bien veis, tiene que tener mucha destreza. Esta modalidad es bastante peligrosa. Patxi Larreche es uno de ellos que ha competido en tanto campeonato de España, campeonato europeo y tanto en el mundial también. Es un campeonato de Steel Timber Sport y se corta o bien con 2 tablas o con 3, en 3,5 y en 5 metros también. Y hay que darle todos los méritos a Patxi. Con sus 71 años está cortando a 3,5 metros encima de la segunda tabla. Y si os fijáis ahora, tiene la mano izquierda, su zurda, delante, y en cuanto cambie a la otra cara de la madera, cambiará de manos. Son muy poquitos los que hacen esta modalidad con las 2 manos, es muy difícil. Como todos sabemos, el cuerpo tiene sus costumbres, y más para el deporte rural. Cada uno tenemos una mano y Patxi está adiestrado para las 2 manos. ¡Opa, Patxi! ¡Clase!
ikusten duzu modun ja alderdi hori bukatu du. Bakoitzak denak izaten dugu lan egiteko era bat, eta Patxik bi eratara, bi eskutara ikasita dauki modalidadea da aizkoran, oso gutxik egiten duten lan bat edo modu bat, ja kontrolatu dauki urte pila bat eramaten du Patxik lan hontan, modalidade hau errandute mazala Steel Timer esporretikan etortzen den modalidade bat edo lan bat da, Europa mailan egiten den lan bat eta mundialin ere bai. Bietan parte hartu duen personaje bada Patxi, 71 urte batu, merito guzia beretako hortzen ari da eta ja dominatu daukira, golpe txiki eta gutxi batzun barrun egur hori ja dominatu dauki. Txalo bero batekin hartuko dugu Patxi bere egurraren azken golpetan. Guazen Patxi, animo! Txukun bukatuko ditu bere lanak. Ez dago dudarik. Azkeneko 2 golpetan. Hori da! Hortxe bukatu bere lana. Egurra materiala ez dago fabrika batin egintako materiala badakizun bazala eta begiak edo adarrak deitzen dion horietako bat tokatu zaio eta geixo kosta zaio korte horren bukaera ematen. Unaiek 400 kiloko harria mohituko du, tiraka. Estik 200-ekoa. 250, barkatu. Kendu nahi meritori. Gelditu eta berriz jarri behar dire. Zerain sartzen batzate plazan arriskutxua da. Dena bukatzen dugunean, zuen dago. Kirolariak, prest zaudete? 3, 2, 1, ekin! Gusten duzu teknikoki kontrolatu behar dela. Gorputzaren pisuakin mugitzen da. Aupa bikote. Aupa! San Ferminetan aurten lehenengo aldiz izango dugu torneo bat, harritirakoan. Gauzak berriak dire hauek Nafarroaldin. Aupa Esti, aupa Unai. Plaza bat egitera jotzen ari dire, hemen dugu marra. Marra ukitzekin nahikoa izaten da. Ukitu eta buelta eman. Un minuto, una plaza en 1 minuto, a ver si acabamos. Unai mueve una piedra, arrastra una piedra de 400 kilos y este uno de 250. El primero que llegue a terminar la segunda plaza gana. Hay que hacerlo bien técnicamente, si no se cansan las piernas y fallan. La cuesta arriba y abajo no ayuda. Las plazas de arretira suelen ser plazas con piedras redondas y la piedra se mueve más fácil, aquí se pega más. ¡Aupa, aupa, aupa, Unai! Venga, que estáis terminando, ánimo. Azkenko tigalditan, hor txartze daude. Gaineratzen delikan txalo bero bat. Opa, opa, opa! 2 minuto eta 26 Esti, eta 2:30 Unai, oso ongi, txalo bero bat.
hasiko da Aizkora. Venga, vamos a salir Orain lan luzeari hasiera emango diogu eta bikote bakoitzak 7 baketa egin behar dituzte. Aizkolariak prest? 3, 2, 1, hasi! Herritzaile mutilak kanpoko lanetan hasi dira eta mutiko hauek hasi berriak dira herrikiroletan, lazapila dituzte aurretik eta haiekin dauden neskak gure beteranak dira, palmares handiarekin biak. Nerea Sorondok Arpana eta Aizkora, Nafarroako eta Euskal Herriko txapelduna izan da hainbatetan, eta Zuean Sorori, Txingetan, Aizkoran, Arpanan, Sokatiran, Ingudean, Arritiran, ez dakit modalidaderik utzi duen probatu gabe. Aupa neskap, aupa botilak! Horra ari die, egurrian! Ikusten zu bezala txandakako lanin ari die, baina txandak behile etortzen die, denbora gutxi izaten da Beti ere nahi gabe aurkarin lanetan fijatzen zara, elkarri begira, piki horrekin, pike naturala, pike sanoa, baina beharrezkoa, ez? Hau izan da betian nik izan duden ekin duten lana, eta gure mendigi gizonak beraien indarrak hola neurtu izatuzte bai mendin eta baita ere plazetan. Elkarrekiko kompetizio hori polita da, erramazala sanua. Baina teknikoki zaila den lan bat da. Material eta gasto haunitzen amaten duen modalidadea. Egur aldetik eta baita Aizkora aldetik ere. Zu egurretako ibiltzen den material bat izaten da. Probetxu hori ematen zaio, baina erramazala poste handia duen modalidadea, Aizkora. Aupa usue, aupa Nerea. Eta bakoitzak 8 mozketa izaten dute egin beharreko lana. Bi egur lan bada, txapeketatan egiten den modua da, eta horrekatu erramazala.
Aizti honestik ongi esplikatu dut modun, hemen ikusten da bi aurpegik ez, kanteran hasi heldu dien bi mutilak, hasi berrik, urtetxoak, eramaten duten aizkolari garrila dire, kantera erraten zaien bazala indartsu daude, presto daude, fizikoz tope daudenak, baina beraien aurpegirik okerrena da teknika ez. Ordia neskek usue eta hain ere biek ja urte zaila daramate aizkora mundu txapeketan, Euskal Herriko txapeketan biek parte hartzen dutenak. Palmares polita edo bite bat abiek ere bai, nerea berak okerrezpan abie iruak Euskal Herriko txapeldun iru edo lau, lau. Ur gainetik bajatzen egiten nerea noski aizkorak ere bakarrik. Zapela kentzen ari naiz. Ikusti espada. 6 txapel. Nerea Sorondo, 6 veces campeona de Euskadi en esta modalidad. Eta ikusten zuen modun, aurkari neguretan sartu dire, aiztion esplikatu duten modun, aurrekarikan gehiena bilatzearen, ez da dila diferent. Eta pitin bat aurretik daude Andoni eta Usue, patxik erraten dit, beraien egurren adarra atezaiela. Estin egur hori edo ebakie hori aurrera segitzeko, ez? Aizkoraz aldatu, posturaz aldatu, porti aldatu, modu batin edo bestik portia bukatu. Aupa Usue, aupa Nerea, momento batzutan fijatzen bazate ematen du jendik gehienak pentsatzen du modun ez, neskaoko mutilok ez dien nekatzen lehendabizko egurretikan edo bigarren egurretikan ikusten zaie gestuk ez, jai zerdi aldu da gesto nekeko gestuk eta erraten du egurretik egurrera eta segitzen dute eta erraten dute oken fizikoa hortara prestatu daude. Palizatxuk itxin hartzen dien normalmente gero plazan modu batin edo bestin disfrutatu ahal izateko, ez? Oitu daude ja korte horietan beren burua dosifikatzeko, beren deskanso txiki batzuk egin, besuk mugitu, muskuloiek arnastu, eta berriz ere ekin egurren gainera eta egurrian. Goazen bikote, goazen laukote, animo! Txalo, bero-bero bat emango diogu, beraien lanagatikan, eguzki honetan, lanin segitzeagatikan. Bueno, eta gaurko ekitaldi hontarako 11 lan, 11 modalia desberdin ekarritu ikusgai. 9. lanin ari diren lan luze honetan 7 korte hauetan, bikote hauek. Gero berriz eta azken lana bukaera emateko Álvaro Zugarrondo 100 kiloko bolakin esperarekin nahiko da. 8 jasoldi emanen dio bolari.
Eta 11. lana eta azken lana desafiotxo bat eginen dugu trontzan. Bi modu diferente trontzan egiteko, bi persona elkarrekin eta persona bakarra, trontza, individual. Eta modu honetan emanen dio ja akabilagu gure erakustaldi honeri. Hortxe bokatu duzuek ere bai. Eta gero egurrak, ez? Norranta egurre goki ditzakie, diferente haunitzikan gabetu. Hortxe azken golpetan nerea. Akitu du. Eta beraien erantzun duten denbora totala momentuz 13 minutu terdi dire. Hortxe faiz minute ekin eta ekin. Gerua izerdia elduen aldo. Lana bukatu arte. Erran bazala sufrimento puntuak erantzun du betire, baina beraien gustoko, edo gure gustoko lan bat izaten da. Kirol guztik zuten puntu hori ez, bilatuz. Satisfaktorio izaten da kasi modu guztietan non eta espalduzu txapeketa batin edo inoleko lesiorik edo minikan hartzen. Norberak berak duen almen hori eman eta erakutrizkero duzuek beraien 6. kortia. Diferentzi puntu hori mantentzen saiatzen ari dire. Hori ikusten duzabazuela burua dardaitzen du, baina zail jartzen ari diote. Inaut eta Sorondori hortxe bukatu du 6. kortian nereak ere bai. Biek hor daude azkeneko kortin. Orain bai ikustu duzu modun, bai ala bai, beraien indar guzi eta almen guzi jarriko dituzte. Motxilan deus ere utzi gabe. Errantako pike sanu hortan. Andoni eta Uxue daramaten lana ja 17 minuto egurren gainin, egurrian eman eta eman askorin. Eta emanian, ez? Beraien aizkora beraien golpe hori mantenduz. Eta hortxe bukatu dute 17 eta 40 segundutan egin duten markatu duten lana. Uxue eta Andonik zorionak.
Eta hortzen ere azkeneko golpetan. Eta hortzen bukatu du. 19 minuto eta 20 segundura. Kiroltasun osoz, besarkada, esku emanez, beraien bizilegin egiten den modun plazan hori da kiroltasunez jokatzia. Eta hori da politana ez, ikusten. Bueno, berrizan harrira goltatukora, indar lanetara, Alvarok bere hirugarren azken lana bere hirugarren saioa eginen du. Ehuneko bolakin, 8 jasoaldi, eguzkia lainopetan gordenen ratotxo hau probestuko dugu. Bere azken prestaketa lanetan nahi da Alvaro, eta besterik gabe 8 jasoaldi. Animo, Alvaro. Kirolariak prest, 3, 2, 1, hasi! Osongi, bat! Bi! Ikusten duzute modu honetan harri honekin jasoaldiak azkarragoak dira beste harriekin baino. 3! Eta harriaren formagatikan kola ibiltzen da ez irristatzeko. Venga, Alvaro, Laugarrena. Venga, va, un fuerte aplauso para Álvaro. Ánimo, que hace mucho calor. Dos. Le quedan 3. Seis. Bigaiago. Zazpi. Azkena. Bolakin arnasa estotzen da gehiago. Ba, osongi! Txalo bat! Txalo bero bat! Ikusten duzen modu desberdinenak direla mozteko. Técnicamente es más difícil la tronza individual. También hay que decir que corta más. Yo siempre a favor de las chicas. Ahí va, 1-1. Venga, neskak, hau papatxi! Bertzetan leialtasunez aitzen gara, pikatzen gara, baino hemen serio horitzen gara, denak irabazi nahi dugu. Kortia kanpora ateratzen bada nulo da, bertze bat egin behar da. Neskak? Venga, venga! Pare-parean daude. 3. Aupa, neskak! Venga, Unai! Goxo, Patxi, goxo! Laugarrena, neskak! Venga, aupa! Bixi, hortxe zaudeteta! Eman dena! Ikustuko nola joko den ritmo gain, esken hartin! Patxi, lasai xego!
Espetu pixko bat, por kortesia. Erraz egin du. Garaile mutilak. Hau paneskak, leia oso polita. Eskerrik asko denari etortzegatik. Gracias a todos por venir y por contar con nosotros un año más. Ongi pasatu festak. Infernuko goztua,